Astigarragako udala, hondakinak gaika atez-ate jasotzeko beharrezkoak diren kuboak banatzen ari da aste honetan. Eskura duzu egitasmoari segida emanez, auzoz auzo ari dira egiten banaketa, eta herritarrek hobekien datorkien hitzorduan jaso ditzakete bere etxe bizitzako kuboak. Erabilera argibideak ere ematen ari dira. Ja dena martxan dago, jendearen etorrerare garrantzitsua da, hilerak ja badaude. Mendikan eskatu pixka bat zentzia herritarrei, kubo banaketa pixkat komplexua izango delako eta bere lana badakalako. Eta bestetik eskerrak eman jendea etortzen nahi delako, zeratik jarrera onarekin eta positiboki datoz. Duda, beldur asko daude, baina nik uste eta aukera dakagula guain, ikusteko zer den atezatekoa. Jende guztiak ikusiko dugu lehen pertsonan zer den, eta inorek esan gabe bizituko du zer den atezatekoa. Ikusiko dugu, azkenean hainbesterako ez dela eta segituen egingo dugula, eta gaina harro ongo garela egiten dugunarekin, zetik lortuko ditugun emaitzak segur gaude, izugarriak izango dira. Etxe bizitza bakoitzeko kubo sorta bakarra jaso aldute herritarrek, eta horretarako, udala, erregistro bat osatzen ari da. Alokairuan bizi direnek, kuboak jaso aurrez, atezateko bulegotik edo udaletxeko erregistrotik pasa beharko dute etxeko jabeak sinatu beharko dien inprimakiaren bila. Banaketa egutegia ere eskura jarri dute astigarraga.net atarian.